mailan ja dagoeneko 5. urtea gabiltza honekin lanian, eta jende gehiago parte hartzen edan lehiaketa bada. Horretaz aparte, txirrindularitzaren inguruko zenbait berri eta blog badakau, eta horren inguruan eztabaidak eta egon izan dira. Elkarteko nukleo 4 pertsonak osatzen deu. Gero, hortaz aparte ere badazkau gero blogalari talde bat, eta baita ere beste laguntzaile talde zabal bat. Euskarri mailan txirrindularitzakiko afizioa handia dagoela. Uste, egun lortzen nahi gan arrakasta dala txirrindularitzaren inguruan hemen Euskal Herrian afizioa handia dagoela. Eta guztia, urtetik urtea, 125, 130 goraka dazkau kinilatan, auge bat badagoela, jendea euskara utzien izan dikane Euskal Herrian jende guztoko duen zerbait dela eta horretik txirrindularitza. Webgunean funtza lehiaketa. Txirrindularitzaren inguruko lehiaketa nagusietan, Euskal Herriko itzulia, turra, buelta, girua, mundiala, eta urtean lehenko aldiz Donostiako klasika. Horien ingurutan, osatzen dugu sortzen du lehiaketa bat, nun erabiltzailea sortze bakoitzak, lehen osan den bezala, kinela bat iteu, eta horren arabera puntua biltze jutea. Zemazio bat, bultzatu nahi badezu, uste dugu doako izan behar duela zerbitzuak. Saria asko daude, eta saiatzea lehiaketa guztien saria horiek banatzen. 2006an bloga jarri ginen martxan. Txirrinduteka hortan, biltzeite alde batetik berri batzuk eta berri horien inguruan erabiltzaileen iritzia emateko aukera daukate, eta bestetik euskal txirrindularien inguruko datuak, informazioa eta bat. Zaliak. Asko dakibula txirrindularitzaz, pinta bekin, ez dakit, nik uste ja, ez, asko ez dakibu. Hori bai. Euskeraz, internetea joan, eta kinela egin, hori da guretzat ezke. Sari bezala, guk bintzat oso maitia ditugun txirrindularien eskainitako mailotak bereiek sinatuta. Atzeaka, lehendabizi sortu zen aplikazio hura pentsatuta zeon lantegiko porra kudeatzeko asmoakin sortu zen. Beraz, eta urtetik urtera junge aplikazio bertsio berriak sortzen, garatzen, oantze bertan egia da gaudela beste aplikazioak goitibera berri dazten eta prozesu hortan sartuta gaude guztiz. Gura uste, gau pasa eta denetak sortu dugu aplikazioak egia esan.